Aurten 40 urte beteko dituen udaleku elkarteak bere haserrea adierazi du. Herriko etxeen laguntza eskasa deitoratzeaz gain dituzten baliabide eskasak salatu ditu. Egoera horrek jarduera murriztera behartu dituela salatu dute elkarteko arduradunek. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko emankizunean udaleku elkarteak dituen arazoen berri emango digu Nerea Olaso lankideak, eta horretaz gain bada gazte hedabideak martxan jarri duen diru bilketa kanpainaz ere arituko gara. Ongi etorri iparraldearen orenera. Udaleku euskara hutsean aizia iparraldean eskaintzen duen elkarte bakarra kinka larrian da. Geroz eta eskaera gehiago dituzten arren, aurreta gazteak errefusatu beharrean topatzen dira arazo ekonomikoak direla eta. Azkenan badugu proiektu bat erakargarria dena, denak argiki erraiten dute, bai udalekuren beharra bada, baina baliabideak ez ditugu behar den bezala funtzionatzeko. Eta hor, behizu da, itzuli bat, dirurik ez duzu, beraz ez duzu behar den bezala ordaintzen, beraz ez duzu animatzailerik, beraz ezin duzu tukidikideki, eta borobil hortan gira, eta duela urteak borobil hortan girela. Eskaera gerozta handiagoa dugula, eta horren parean guk beharrek ezin dugula erantzun. Bai langileen atxemaiteko, diru hilabete sarietan ez bai gira erriko etxe publikoen berreinean ezartzen al, eta parean ere nolaz gure dirustatze laguntzak edo eskaerak ez diren behar bati edo ez dira legediz behartuak, erriko etxe bakotxak hautatzen du azkenean zenbat eman nahi duen, udaleku sustengatu nahi duen, ala ez. Eta beraz, gutik maleruski sustengatzen dute. Animatzaileak topatzeare geroz eta zailagoa dela diote estruktura publikoetan baldintza hobeak eskaintzen dizkietelako. Egun 828 familik erabiltzen dituzte udalekuk proposaturiko animazioak. 1110 haur 74 herri ezberdinetatik. 14 langile permanente eta 115 noiztenkako animatzaile. 40 urteko historia duen elkartea segida zalantzen duena uneotan. Ez dakigu elkarteak zonbat denboraz iraunen duen. Egiazki, egungo egoerak segitzen balin badu, gure elkartea landieran da, beraz zerbait egin behar da. Maleruski euskalgintzan ari diren beste elkarte batzuen egoera bera dela diote. Duela hilabete batzuk AEKak arazo bera plazaratu zuen, langileen baldintza kaskarrak salatuz. Horregatik, apirilaren 2an Euskal Konfederazioak deituta, azterketak euskaraz eta euskalgintza sustatzeko manifestaziora joateko deia egin dute. Oartzen gira Euskal Konfederazioarekin betan, euskalgintzan ibiltzen diren elkarte guziak egoera ekonomiko larri batean girela. Eta denek beraz, behar bat erantzuten dugu, behar horrek ez dugu osoki ere erantzuten batzutan eskaera gerozta handiagoa baitugu, eta dirustatzeak kipiak egoiten dira. Euskaldun gisa ere kezkatzen hau, da, bai udaleku zailtasunean da, baina AEK zailtasunean da, Euskal Irratiak zailtasunetan dira, sehaska erregularki ere deialdiak egiten ditu, ez da posible. Gure struktura guziek dute Euskara atxiki hemen gure Euskaldean. Eta Euskarari gabe Euskal Irririk ez da. Hori nerentzak biziki argi da. Beraz bai gure struktura guziak denak pixkat betan zailtasunean izaitea, neri alarma bat pizten dit. Zonbat urte, EEPek ez duela bere aurrekondua ere emendatu. Zonbat urte, intendu uste dut, 6-8 urte, haien aurrekondua ez dela emendatu. Nola gure strukturak segitzen aldute. Denak arioagoa da, baina guk gerozta baliabide gutxiago badugu, eta ezin dugu ibili. Ezin ditugu strukturak ideki, ezin ditugu proiektu pedagogiko edo ezitzaileak ere berriak gauzatu. Eta beraz, horrek du egoerak lagitzen. Baionan, Hendaian, Biarritzen, Uztaritzen eta Itsasun 74 herritako haurrak errezibitzen dituzte eta garatzen jarraitzeko hitz ederretatik ekintzetara pasatzeko deia egiten diete erakunde publikoei. Badira, hitz biziki ederrak eta politikoki ere aldarrikapen batzuk euskararen normalizazioaren inguruan, erriko etxe hainitzek ere hori komunikatzen dute, baina konkretuan, ez delarik behartua, azkenean autoak egite dituzte, eta autoak usu ez dira hasteko euskal elkarteetan ibiltzen diren elkarteen dako. Zailtasunak zailtasun, 40 urteak ospatzeko besta bat eginen dute datorren urriaren 8an Itsasun. Euskal Kultura Erakundeak 2023-2026 aldirako proiektua definitu du.
Bide horriak mahai gainean ezarri baino lehen, 3 erronka zehaztu ditu erakundeak inkestak edota tailerrak antolatu zeragileekin. Bat, eskual kultura mondializatu batean kokatzen dela, eta horrek zailtasunak ekartzen alituela, eta sare sozial, plataforma eta hoien kontraz egiten aldu eskual kulturak. Identifikatu dugu eskual kultura lujaldeko egoera soziolinguistikoa. Eskual kultura geoago eta tipiago dela diendartean, 120 gira eskuara emaiten duguna iparaldean, beraz horren egoera horren parjean zer egiten dugun. Hirugarren egoera da elkarte munduaren arazoak, COVID garaiarekin ikusi dugu gauzak aldatu dira, bolondrez gutiago, administratiboki pisuago eta ez dira bortxaz hain egesa haientzat. Proiektuaren baitan defenditu nahi duen kulturak nolakoa izan behar duen zehaztu du. Eskual kultura bat eskubide kulturalan kokatzen duguna, egan nahi da parte hartzailea, inklusiboa, hainitza. Aurten ekek 107 proiektu lagunduko ditu, naiz eta eskuartean dituen baliabideak ez diren nahikoak. 200.000 euro bat badugu banatzeko, beraz kasik bakotxarentzak 2.000 euro baginuke. Gero, helburua da impulsio baten emaitea, laguntza batek hartzea, horrek lagunduko dena aitzinago joaiten, bai transmisio proiektuetan, ekitaldien antolatzeko, sorkuntzan, gu hor gira bultzaran emaiteko. Gero, laguntzen ditugu ere beste diru iturriak sekatzen, herrielkarguan, departamentuan eta lako lekuetan. Proiektu hauek aurrera eramateko hainbat dispositibo plantan emango dituekek, horien artean mugi-muga tresna. Justuki, hegoalderuntz joan nahi diren dantzataleak edo elkarteak proiektu baten aurkezteko, guk laguntzen ditugu bide gastuetan eta. Ekek argi du iparraldean kultura bizirik dagoela, baina desberdintasunak badira, erran dezake barnekaldean eskual kultura bizi dela eta bizitzen dela, gaztek eskutan hartu dutela, askira ikustea erritu horien inguruan, neguko errituak, libertimenduak, maskaradak eta horiekin nola bizi diren. Gero kostaldean, hori da, ostionek jaitek inoena, jende behiak etorri dira eta gehiago burbuiretan kokatzen dena eskual kultura, eta hor baitugu gu gauzak egiteko, jendeak sensibilizatzeko eta hortaratek arrazteko ere kostaldean eta hemen entre kosta hortan, ejan ezake Lapurdi barnek alde hortan. Bada proiektuak urte eta ertiko ibilbidea egindu jada. Tokiko aktualitatea gazteentzat sare sozialetan. Nola egiten dugu euskara eta tokiko informazioa sareetan egoteko galderari erantzunez jaio zen proiektua. Gazteek sortu dute edabide hori gaztei zuzenduta, gure helburua da zinez informazioa eskuragarria izaitea, modu sinplean eta konkretuki denek ulertezaten gaurko erronkak eta gaurko aktualitatea. Euskal Herrian rapa bada. Media tradizionaletik haratago, Facebook, Instagram, YouTube eta TikTok kanaletan ikusgai, hainbat formatu eta tematiken inguruan. Sortu dugu badadoa, bada sinema lokala sustatzeko eta jendea motibatzeko sinemara joaiten, eta ere sortu dugu bada zerrean mikro galderak moduan, karriketan gure segitzaileak ezagutzeko. Guk badugu gure emankizuna six-pack deitzen dena, laidak aurkeztena eta biziki ongi. Eta hori, berdin, story formatuan denez, ez da modua egitan informazioa sakonki lantzeko eta kontziente gara hortaz, horregatik erabaki dugu, ala ere Euskal Hedabideekin lotura batzuk egitea eta artikulu sakonago batzuetara bideratzea, izatea pixkat hori badak betianik izan nahi zuena, dena gaztentzako zubi bat bezala jadeak isitzen diren eta biziki ongi funtzionatzen duten iparraldeko hedabidetara. Proiektu handitzen eta garatzen jarraitzeko xedea dute, 4 lagunek eta hainbat laguntzailek osatutako lantaldeak eta horretarako diru bilketa bat hasi dute, crowdfunding bat maiatzaren 5 arte. Eta injustu egun horretan besta bat antolatu dute, eta bum, sustengu gaualdia. Gure crowdfunding kanpaina ederki bukatzeko kontzertu bat antolatzen dugu Mizanbu gaztetxan, Miarritzen eta Zizpa gaztetxaren kolaborazioarekin. Antonio Iroki Georgi izanen da, 0x0 jok taldea ere bai, eta lehen aldiz kainakai Ipar Euskal Herrian kontzertu bat emanen du, eta bukatzeko DJ Uskulusek kontzertua bizikongia laituko du. Belaunaldi berriak, tokiko aktualitateaz eta problematika ezberdinetaz interesatzen segitzeko proiektua. Eta ikusentzuleok Antonio Irokiegik kendaien eskainitako kontzertu honekin amaituko dugu saioa bihar arte.
lonely.